41 urte igaro dira Jose Arregi torturapean zendu zela Madrilen, 9 egunez inkomunikatuta egon ondoren. Ubeldurak eta erredurak zituen gorputzean oso latza izan ziren hil aurretik esan zituen azken hitzak otsailaren 13 hartan. Jose Arregiren heriotzaren urteurrenean, torturaren aurkako egunean, torturatuentzat aitortza publikoa eskatu du hainbat eragilek. Egiari Zor Fundazioak ekitaldia egin du Zizurkilen Arregiren jaioterrian eta Sortuk berriz Iratxe Zorzabalen kasua salatu du Irunen. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongitorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez, Deustuko Estudietatik ari gara, zuzenean. Eta hemendik eta ordu bitardiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Otsailak 14 ditu gaur, astelena da, eta esan bezala atzokoan otsailaren 13an izan zen Euskal Herriko torturaren aurkako eguna eta Jose Arregiren erailketaren 41. urteurren honetan Egiari Zor Fundazioak eskatu du instituzioek torturaren gaineko aitortza ofiziala egin dezatela eta baita ere erreparazioa eta berriz ez gertatzeko bermea egon dadila. Pilar Garaialde dugu pantailaren beste aldean, Egiari Zor Fundazioko kidea da bera. Eguerdion, ongitorri? Eguerdion. Hori esek beraz, atzokoan egin zen dituzten eskaera horiek, izan ere, zeintzuk dira instituzioen partetik torturaren biktimek jasotzen dituzten erantzunak Egiaren eta Justiziaren eskaera egiten dutenean? Bueno, Euskal Elkarte Autonomoak badu legedi bat 2016an edo osatzen hasi zirena, eta non, behintzet, hainbeste urte eta gero, onartzen den tortura gertatu den zerbait izan dela. Hau da, tortura era sistematikoan eta estatu estrategia bati jarraitzen ziona eta impunitate oso egin dena, hori egia dela, hori gertatu dela, zeren urte askotan ukazio bat izan da. Lege horrek momentu hortan hori da onartzen, hori egia badala, baina badaude beste bide batzuk oraindik urratzeko daudenak eta oso zaila direnak, zeren bersio ofiziala izan da ukazioa, ez da, urte askotan. Eta beste bide judizial batzuk ikusteko beste zenbat arduradun dauden, zenbat erantzule dauden, hoiei justizia aurrera eramateko ez daude bidek oraindik. Izan dian juizio gutxitan, bakan horietan parte hartu zuten, egile bakan horietatik gutxi batzuk zigortu dituztenean ere, gero eramandan bidea izan da indultoarena, goikarguak ematearena horrena, ez da. Orduan, zentzu hortan erabateko lotxagarria izan da instituzioen jarrera egon dena, erabat humilagarria guretzat. Eta baita ere, azpimarratu nahi nuke horretaz aparte, gaur egun dagoen legediak beharko lukela nolabait azkarragoa izan, ez da. Gutxi egin die Lenguan Artolazabalek ere aipatzen zuen, ez da, erabili dituzten baliabideak agian etzinera nahikoa izango jende gutxiri ditzi zaie. Behintzen txostenean, 5.657 kasua azaltzen die, horiek gutxiengo badie, egilea bereiek ere esate zuten, ez, askoz ez gehiago diela, horietiken Elkarte Autonomoan 413, eta lege bidez aitortza jaso dutenak, lege honen aplikazioan oso gutxi dira, 35 inguru edo horrelako zerbait, bakarrik. Beraz, datuak ikusita argi dago, oraindik ere bidea egiteke dagoela, bide luzea dagoela, aitortza eta reparazioaren bide horretan, aipatu duzu, gutxienez 5.667 torturatu izan direla Euskal Herrian, zifra horrek ere erakusten du ez zaila dela ukatzea, era sistematiko batean gertatu ez direnik. Noski, eta gainera izan da estatu estrategia bat, ez da? Etari etaren borrokari aurre egiteko aitzeki horretan, jarrera politiko bat ukatzeko horka egiteko erabilidan estatu estrategiatzeaz bat izan da, era jarraituan egin dena, era bateko impunitatearekin egin dena, eta hori garbi gelitu da bai.
oso garbi gelditu da. Eta gaia krimen hori, tortura krimen bada, krimen hori albideratzeko ez die bakarrik izan indar polizialak, tortura aplikatu dutenak, horregon alderdi politikoak onartu dituztenak hainbat lege inkomunikazioa eta praktika errazten zutenak, horregon epaileak inkomunikazioa baimendu dutenak, atxiloaldien luzapena zeatu dutenak, atxilotuek beraien aurren aitortu dutenen tortura jasan dutela beste aldera begiratu duenak eta ez dutenak ezer ikertzen hasi. Horregon auzitegi medikoak ere forenseak alde batera begiratu dutenak eta horrekin impunidadea errezatu dutenak eta horregon komunikabideak baitere denbora luzez hori ez dela gertatu esanez. Baina gaur egun ezinezkoa da eta argi eta garbi eta egia ofiziala da, tortura aplikatu dela era sistematikoan eta impunidade osoz eta estatu estrategia bat emarroan bai. Aipatu duzun bezala ze erantzule desberdinak daude torturaren gai honen aurrean eta atzokoan eskatzen zenuten beste behin ere, ezta, tortura horiek era ofizial batean instituzioek aitortu ditzaten. Errealitate horretatik oso urrun gaude ala baikor zara? Bueno, baikortasun zalea naiz, ezta? Baina hor jarritu beharko dugu borrokan asko dago egiteko eta asko dago eskatzeko aurreratu da, baina oraindik asko gelditzen da bai. Eta gainera torturak badu ez da bakarrik egun horietan jasatzen tortura hori, baditu ondoriok pertsonen orainean eta iraganean etorkizunean, ezta? Zergatik torturapean jasotako hainbat deklarazio erabiltzen die gero hori froga, baliozko froga bat baliz bezala, ez da. Naiz da, ez da denbora asko gaina, Giza Eskubideen Europako Tribunalak ebatzi duna, esanez, inkomunikazio barrun, torturaren aplikazioan, abogadu batek parte hartu ezin dula jasotzen dien aitortzetak o deklarazioak, erabat urratzen duela juizio justu bat izateko eskubidea. Pilar Garaialde, Egiari Zorre Fundazioko kidea, eskerrik asko gurean gako guzti hauek emateagatik. Eskerrik asko, eta hori, azpimarratu nahi nuen hori, torturak dimensio erraldi badula eta badela garaia bai. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri bai. Eta hildo honetatik, Nafarroako torturatuen sareak mobilizaziora deitu du ekainaren 25erako. Torturaren biktimen babeserako nazioarteko egunaren bezperan nahin zuzen ere. Nafarroako torturatuen sareak mobilizazioa egingo du, esan bezala, eta herritarrei parte hartzera dei egin diete. Nafarroako gobernuari eskatu diote gainera, trantsizioaren garaitik gaur egun arte ikertzeko tortura kasu guztiak. Eta gaiz beste eginda, osasun larrialdia amaitu da gaur Euskal Autonomia Erkidegoan. Nafarroan ere, bertan bera geldituko dira osasun neurri murriztaileak, bihartik aurrera izango da hori, eta iparraldean neurrien arintzea aurreikusten da, otsailaren amaierarako. Estilan hau. Osasun larrialdia amaitu da Euskal Autonomia Erkidegoan eta horren ondorioz murrizketa gehienak desagertu dira. Barrualdean maskara erabiltzea eta kirol ekitaldietan edukiera mugatzea izango dira bete beharreko neurri bakarrak. Gauzak horrela, ostalaritzak ez du goizeko ordu batean itxi beharko eta ez da edukiera mugarik izango ez ekitaldi kulturaletan ez da sozialetan ere. Dena dela, Eusko Jaurlaritzak zuhurtzia eskatu du birusaren transmisioa altua duten udalerrietan seguruak ez diren ekitaldiak bertan bera usteko eskatuz. Jakina denez, kalean maskara erabiltzea ez da derrigorrezkoa aurreko astetik, ez da eskoletako jolastokietan ere, eta hainbat tokitara sartzeko beharrezkoa zen COVID ziurtagiria ere bertan bera geratu zen otsailaren hasieran. Zentzu horretan, itxaropentsu agertu da Gotzone Sagardui osasun sailburuak, eta susperraldi baten aurrean gaudela aitortu du. Pandemia honetan ikasi dugu hori, inoiz ezin dezakegula esan bihar zer gertatuko dan, eta orain arte ere bizi izan ditugu horrelako momentua, baina ni bai esango nuke susperraldi baten aurrean gaudela. Bai esango nuke hori, itxaropenaz begiratzen dut etorkizuna. Nafarroan ere aste honetan geratuko dira bertan behera murrizketa guztiak. Hori bai, toki publikoen barrualdeetan maskara jantzea derrigorrezkoa izango da Foru Erkidegoan ere, estatu mailako neurria baita.
Iparraldeari dagokionez, otsailaren 28tik barrualdeetan ez da beharrezkoa izango musukoa jantztea, bertara sartzeko txertaketa ziurtagiria eskatu bada. Eta ekonomia alorrean, Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak kaleak hartu zituen larunbatean, mobilizazioak egin zituzten alde batetik Iruñean eta baita ere Bilbon, beste udalerri batzuetan ere, hain zuzen eta beraien hitzetan utz egin duen erreforma errefusatzeko. Gaineratu dute lan erreformak aurrekoaren alderdi makurrenak ukitu ere ez dituela egiten, eta promesak eta bertan bera usteko itunak urratzen dituela. Era berean, gutxieneko soldataren igoera txikiegia dela eta erosteko ahalmena murrizten duela aipatu dute, eta horrek pentsiodunez gain langileak ere kalera ateratzea eraman beharko lituzkela salatu dute. Eta ekonomiarekin jarraituta Petronorreko batzordeko sindikatu guztiek 4 eguneko greba deitu dute. Langile azpikontratatuen baldintzak hobetu nahi dituzte eta zuzendaritza horretara behartzeko lanuzteak egingo dituzte otsailaren 24ean eta martxoaren 3, 10 eta 11 elkarrizketa mahaia biltzeko ahaleginen ondoren. Azpikontrataturiko langileen baldintzak erregulizatzeko kontratu lotesle bat nahi dute sindikatuek, eta horrek izan ere ahalbidetuko luke lanpostu gehiago ez galtzea eta langile finkoen eta azpikontratatuen baldintzen arteko desberdintasunak ezabatzea. Eta beste lan istripu hilgarri baten berri eman behar dugu. Oraingo honetan 56 urteko Barakaldoko garraiolaria hilda Errioxan. 8. laneko heriotza da Euskal Herrian urte hasieratik LAB sindikatuak azaldu duenez. Eta beste efemeride bat hartuko dugu orain hizpide, izan ere ostiralean izan zen emakumeak zientzian nazioarteko eguna, eta ostiraletik otsailaren 18 bitartean egiten ari dira emakumeak zientzian egitasmoa Donostian. 25 ekintza baino gehiago antolatu dituzte, eta horren gainean hitz egingo dugu Itziar Otegiren emakumeak zientziako kidearekin, baina aurrerago izango da hori. Oraintze beste gai batzuei heldu behar diegu, eta azpiegituren gainean hitz egingo dugu, izan ere abiadura handiko trena Gasteizera eta baita ere Bilbora heltzeko sarrerak eraikitzen hasteko protokoloa sinatu berri dute Espainiako gobernuak eta baita ere Eusko Jaurlaritzak, eta Bilboko geltokia eraiki bitartean hori bai, behin-behinean Basaurin izango da geltokia. Udane Arbeo. Abiadura handiko trenaren Gasteiz eta Bilboko sarrerak erekitzen hasteko protokoloa sinatu dute tarteko diren erakunde Gasteizen. Hala nola Espainiako gobernuak, Eusko Jaurlaritzak, 2 hiriburutako udalek eta Arabako Foru Aldundiak. Eusko Jaurlaritzak eta nire sailak konpromiso irmoa dugu abiadura handiko trenarekin eta bere garapenean modu aktiboan parte hartzeko. Lankidetza protokolo honek 2 hiriburuetako lurperatza bermatzen du. Eusko Jaurlaritzak hartuko du bere gain kostua eta ondoren kupo bidez deskontatuko da. Bestalde zehaztuta geratu da Basaurin egingo dela behin-behineko geltokia. Abiadura handiko trena Bilboko abandokora iritsi bitartean egongo da martxan. Argi daukat, proiektu hau asko luzatu indala. Horrexegatik uste dut oso importantea dela konfidantza berreskuratzea. Gasteizko kasuan laster sinatuko dira hirirako sarreren eta Arkauteko korapilaren proiektuak. Protokola ono dago sinatzea, baina baita ere ondo dago kronograma jakin bat jakitea, hurrengo urratsak zeintzuk izango diren jakiteko. Gasteiz-Burgos loturaren lanak ere hiruileko honetan dira esleitzekoak. Hala aurreratu du Raquel Sánchez Espainiako garraio ministroak. Vamos a licitar la redacción de los proyectos constructivos en este primer trimestre del año. Eta gauzak ondo 2027ko espero da lana guztiz amaitzea. Aipatzekoa da ordea 2006 duela 17 urte ekin zietela HTaren lanei. Gaur-gaurkoz Gipuzkoako eremua da aurreratuen dagoena. Trenbidearen ia zati guztiak eginda daude, eta gainontzekoak 2024ko amaitza aurreikusten da Hernani Astigarraga Lotuneko eta Donostiako eta Ezkio itsasoko lanak amaitzen dituztenean.
Araban eta Bizkaian berriz atzeratuago doaz lanak. Hiriburuetako sarrerak ez ezik beste 5 zati geratzen dira egiteko. Eta azpiegiturekin jarraituta Zaldibarko zabortegiak kudeatzen zuen enpresak, Berte Recyclingek, irabaziak ia bikoiztu egin zituen zabortegia amildu, baino aurreko 2 urteetan enpresaren kontabilitate liburuak azaltzen duenez. Zabor metaketa handitu zijoan erritmo berean, zijoazten diru sarrerak handituz jabentzat. Hori erakusten dute Berte Recycling 2002-ren kontabilitate liburuek. Izan ere, 2018an eta 2019an ia bikoiztu egin zituen aurreko 6 urteetako irabazi garbiak. Hautsi eta amildu izan ez balitz, zabortegia aurten beteko zen Zaldibarko zabortegi hori. Eta nazioarteari begira ere jarri behar gara gaurkoan, izan ere Ukrainiak berehalako bilera eskatu du Errusiarekin, mugako jarduera militarra jorratzeko 2 eguneko epea eman dio bilera hori aurrera eraman ahal izateko. Izan ere, Moskuk orain arte entzungor egin dio Ukrainiak botatako ultimatumari. Ukrainiako mugako jarduera militarrari buruzko informazio zehatza eskatu baitzion. Bien bitartean, Errusiak Ukrainari laster egingo dion inbasioaren ustezko mehatxuaren aurrean, mundu osoko enbaxadak herrialdetik alde egiteko eskatzen ari dira. Alarma hautza Ameriketako Estatu Batuak piztu du, ostiral honetan, herritarrei herrialdetik joateko eskatu eta 3.000 soldadu gehiago Polonian zabaltzea aginduta. Eta gurera itzuliko gara, oraingo honetan kulturaren eskutik, izan ere geuretik sortuak egitasmoaren baitan aurkeztutako proposamenak aurkeztu ditu udalbiltzak Uztaritzen. Zuek zarete Euskararen herria eraikitzeko ezinbestekoak ditugun harriminak. Eta denon artean lortu dugu benetan proiektu zeresberdinak, bizitza bezala, guretik sortuak egoa. Eta era berezi batean lotu gaituen sare berezi. Horrelakoak nahi gatuzte, beldurtia eta berdina, laino azpiko, bino gu ez da gaiena, ez da? Kulturalaren aurtengo edizioa aurkeztu berri du AEKak eta aurtengoa trantsiziozkoa izango dela azaldu dute antolatzaileek. Iker Aginagak emango ditu xehetasunak. Korrika kulturalaren aurtengo edizioa aurkeztu du AEKak Derioko baserriantzokian. Hasiera Mondo korrikako arduradunak trantsiziozko edizioa izango dela azaldu du. 23. korrikatik aurrera sortu berri duten bekaren bitartez osatuko baitute korrika kulturalaren programazioa. Kulturalaren bidez lan bat saritzera joango gara 23. korrika horretan, eta Euskal Sortzaileorentzat erakusleioa genion. Aurtengoak aldiz, azken urteotako formatuari eutxiko dio, eta Loraldia elkartearekin batera osatu dute proposamena. Nola nahi ere, berritasunak badakar korrika kultural honek. Webgunean irekitako menua atalaren bitartez, ikuskizunak euren herrietara eramateko aukera izango baitute programatzaileek. Eta aurten berrikuntza moduan, esan nahi diogu sortzaile hori, oraindik ere menua zabalik dugula eta haiek gure webgunean eskain dezaketela euren ikuskizuna guk programa dezagun korrika kulturalen honen barruan. Loraldia festivaleko arduradun Amaia Ozerinek ere hartu du parte ekitaldian, non Antigone antzezlanaren zati bat antzestu duen Xanti Agirrezabal aktoreak eta Einaut Zubizarreta musikariak Trigger lehenengo volumena proiektuaren lagina ere eskaini duen. Gainera, Loraldiak ekoitzitako hautsi da Anfora ikuskizuna kulturalaren aurtengo edizioaren proposamena aurkeztu du Ozerinek. Iraganarekin hautsi eta sormen jarrera garaikidea eskaini nahi zuen Atxagak Etiopia iskribu hura sortu zuenean. Jarraian,
Lan horretako hainbat poema Ruper Ordorikak musikatu zituen, eta hortik bere musika ibilbideari hasiera eman zion eta Hautsi da Anfora diskoa jaio zen. Aurreratu duenez, Euskal Herriko 6 udalerritan ikusi ahalko da Hautsi da Anfora. Senperen, Iruñean, Bilbon, Eibarren, Gasteizen eta Oreretan. Horrekin batera beste hainbat emanaldiei egingo dietokia korrika kulturalak Euskal Herriko txoko askotara zabalduko direnak. Eta musikarekin jarraituta, Lotura Metal taldea ezagutzeko aukera izango duzu, musika zuzenean saioaren azken saio horretan, Koldo Otamendik elkarrizketatu ditu taldekideak, eta hemen utziko dizuegu aurrerapen bat, badakizue elkarrizketa osorik ikusi dezakezuela 11.eusen eta baita ere YouTubeko kanalean. Loturak ez du ezer inventauko, baina behintzat dituen hildoak argi eukita gauzak hobetu daitezkela. Eta hau da, ez da gauza berriak egitea, baizik eta egin dauzen gauzak hobetu eta buelta bat eman, eta gurean oso garrantzitsua izan den esena bati, nabait, ez dut esango prestigioa emango diogunik, baina behintzat bai aintzatespen bat, eta atzetik etorri diren horiek ere merezi dutelako esena hori mantentzea. Bakarrik errespetuagatik bada ere mantentzea. Gure gusto pertsonalengatik ere mantentzea. Eta bidea oraindik baduela egiteke, hori da mezua eta hori da nik guztiok uste duguna. Askoren ustez metala eta roka hiltzen ari dela eta askotan entzun dugu diskurtso hori, baina 26 urteko gazte asko gaude eta 50 urteko gazte asko daude ere metala egiteko gogoak dituztenak. Eta nik uste dut hori dela metalak duena. Oraindik ere badagoela jende prest pila bat ordu entsaiatzeko, pila diru gastateko lokaletan, instrumentuetan eta ez ordenagailutan, eta hori bada. Eta bada berritasun bat gure mundu hontan. Jendeak olako ampli erraiodoiak erosten jarraitza eta soinu horiek bilatzea nik ere. Nire ibilbide guztian esango nuke beti letra nahiko ilunak bota ditu dela, baina beti argiari ez dakit, sirrikitu bat utzi diodan. Eta beti, planteamendua beti da zenbait gauza ez daude ondo, baina egiteko gai gara. Eta azkenean kontziente izan behar gara, arazo bat dauenean konponbide bat ere egon beharko lukela, eta konponbide horrek eskatzen duela konpromiso bat, eta konpromiso hori hartu beharko genukela, gizarte moduan, individuo moduan, zure buruarekin, zure bikotearekin, zure lagunarekin, edo zure gurasoekin edo norekin. Azkenean bide horiek konpartitzea da, ez bakarrik arazoak eta planteamenduak, baizik eta gero zer egin arazo horiekin. Eta musikatik antzerkira egingo dugu salto, izan ere Orman Poster antzerki konpainiaren azken lana da Antigone edo ezetzaren beharra. Sakonean ezagutuko dugu jarraian, tarte bat eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan, Eba Ferreira, Euskal Herriko Unibertsitateko errektoria izango dugu gurekin, ordu batetik aurrera, orain arte. Orman Poster konpainia moduan duela ja 12 urte, hasi zen, 2010ean, eta hasi ginen Igor de Cuadrata biok kolaboratzen apurtxu bat, antzerki hibridoago eta esperimentalago baten
bila bezala, ez? Eta, bueno, hori ibili ginen, horrekin, beste gestio kulturalaekin, beste gauza batzuekin batera uztartzen, eta bueno, ibilbide xumea, jarraia, ekoizpenekin eta gauzekin, baina oso xumea egin genuen, Euskal Herrian ere, igual, gitxi ezagutu izan gintuzten, Euskal Herritik kanpo antzesten ibili ginen, eta 2019an, Xanti Agirrezabala, Jonander Urresti eta Maite Aizpurua batu jakusan taldera. Eta eurekin lehenengoz egin dugun lana Antigone edo esetzaren beharra izan da. Antigona da Sofoklesek duela 2500 urte idatzi zuen tragedia klasiko bat, eta nolabait esan da historian gehien taularatu izan dan antzezlana omen da, eta hizkuntza gehienetan euskeraz, sekulatzen taularatu izan modu profesional baten, eta hori izan zen pixkat gure aurrekariak guk botereaz eta desobedientziaz hitz egiteko nahi baten, Antigona iruditu egun eskusarik perfektuena izan zitekela, eta Antigona maisulan bat da, baina pixka bat kontatzen zer hori bai konpartitze genuen, baina nolari ikuste genuen behar geniola buelta bat, eta pixka bat bilatu zer hori gure nolan kontatuko genuen. Eta hor, bai estetika, plastika eta dramaturgia lan kolektibo batekin, eta bai testu originaleko muina hartuta, eta gero, adibidez, eskultura klasikoen gorpuzkerak, edo 20. mendeko espresionismo eta kubismoko zantzuak hartuta, pixkat osatu dugu gure kontatzeko modu bat. Bueno, topatu arte zelan ez 1000 buelta eman genion, bai, egia esan. Prozesua luzea. Luzea, alde batetik taldean ere, ez, elkarri egokitzeko lan bat zegoen, ez, eta lehenengoz elkar lan egite horretan modu kolektibo eta sormen kolektibo bat izanik, ez montaketa tradizional bat, ez. Bai, zegoen alde batetik gure artean moldatze bat, eta beste alde batetik Antigone hori nola moldatu, ez? Nola egin gure bertsio librea. Eta, hainbat alde batetik idazketa ariketa desberdinak eginez, eszenifikatzeko ideiak eta probak eginez, 1000 gauza ezberdin probatu ditugu, maskarak, gauza ezberdinak, eta gitxinaka, zehazten, zorrosten, eta hobetzen, lantzen azkenengo bide hori hor. Ikerketa bat egon da piezaren inguruan baita ere. Sofoklesek idatzi zuen lehen aldiz lehen bertsio hori, baina gero historian zehar idazle eta filosofo askok berrekarri izan dute lantzen den gaia gaur egunekoa izan delako. Beste bertsio batzuk. Historia osoan zehar eta gaur egun ere badelako. Guretzak hori interesgarria izan zen, Antigona desberdinak irakurtzea eta bakoitzetik edatea ideia berri horietatik, ez?
Bai, argita garbi. Osea, bertsio libre bada. Gure bertsioa da, eta badu Antigona klasikotik, noski, gure kontatzeko moduarekin. Antzezlana sortu zen 2020ko azaroaren 5ean Bilboko Arrea Antzokian, eta gerozik ibili da Euskal Herriko txoko ezberdinetan ikusi dut zer dan bai alde batetik antzezlana bea erakusti edo baitaren metoduekin lagunduta, igual aurretik lantzen ondan talde batek ere ondoren ikusti gure lana erantzune positibo izan da. Estrena berri zanien urrengo hastien edo irabazizun Azpeitiko Euskal Antzerki Topakteetako ikusleen saria, izan zen lehenengo printza hori, eta horri bilia aldan neurrian, salmentak permititzen zuen bitartean behintzat Euskal Herritik bueltaka. Ez da erresa, ez da ere, talde ez talde hasi berri bat, baina igual beste merkatu mota bateaz muturra sartzeko proiektu izan da baita ere Antigona, eta horre ikuste dugu, badala nola da eraikita Euskal Antzerkiaren sektoreko salmenta talau, eta horre pareta handi horretan gure ladarriloarentzat tokia egiten, egitu behala. Eta egunero legez elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Eba Ferreira, Euskal Herriko Unibertsitateko errektorea da bera. Eguerdion eta ongi etorria Hamaika telebistara. Eguerdion eta eskerrik asko gonbidapenagatik. Aktualitateari helduko diogu lehenik eta behin, izan ere ostiralean efemeride bat ospatu zen, zientziako emakumeetan ezken nazioarteko eguna. Ildo horretatik zein da argazkia Euskal Herriko Unibertsitatean? Gure argazkia gero eta hobe da, horrela egia esan behar du. Baina egia da agertzen dela artasi efektu bat, ez da? Eta nola deskribitzen dugu efektu hau? Hasieran ikerketarekin lotuta eta ikasketekin lotuta, emakume gehiago agertzen dira. Ikerketa egiten, doktorego programetan sartuta, eta gero doktoretza lortzen. Baina gero, momentu batean, liderazgo egiteko eta proiektu bat lideratzeko, edo talde bat lideratzeko ikerketa egiten, emakume gutxiago agertzen dira. Eta hau gure arazoa da, eta horregatik gehiago bultzatu behar dugu nesken bokazioak ikerketa egiteko eta zientzian ikasteko. Gero baita ere beste esparru bat dago, genero arrakala horrekin lotuta, badela matrikulatzerako orduan badirela emakume kopuru handiagoa, gizonezkoekin konparatuta, baina gero lan munduan sartzerakoan, kristalezko zabaia deitutako horrekin egiten dutela topo emakumeek, ez? Gero... Bai. Eta hori dago lotuta ere artasi efektu honekin, ez da? Eta baldintzak eta arrazoiak hau pasatzeko, ez dago arrazoi bakar bat, baizik eta arrazoi batzuk, ez da? Faktore batzuk artasi efektu hau deskribitzeko. Bat da, nola ez, ereduak. Eredu gehiago faltatzen dira, eta historikoki emakumeak ez dira agertzen liburuetan, eta nolabait zuzendu behar dugu efektu hau. Eta programa batzuk egiten ari gara hau zuzentzeko. Eta hau hobetzeko beste arrazoi bat da noski denbora, emakumeak agertu gara zientzian eta mundu honetan beranduago,
eta bueno, denborarekin zuzenduko dugu efektu hau. Eta beste arrazoi bat, aipatu nahi dut, da aurre ikuspegiak. Eta nola dago egoera momentu honetan, berriro gero eta hobeto dago, baina oraindik zerbait egin behar dugu eta proaktiboak egon behar dugu. Eta horrekin lotuta dago inkesta bat oso azpigarria Eurobarometroan, eta hau esaten dute nola Europan 80% Europarrek pentsatzen dugu emakumeak eta gizonak parekoak direla enpresa bat zuzentzeko edo proiektu bat lideratzeko. Baina alderantziz, emaitza honek esaten du nola bostetik batek ez duela pentsatzen horrela. Eta hori efektu epe luzean, efektu txarra ematen du argazki efektu honetan, ez da? Oraindik ere badagoela bidea egiteko. Urtebete berri duzu, Euskal Herriko Unibertsitateko errektore bezala, bereziki zaila izan den ikasturte batean, gainera, ez da koronavirusa tarteko. Nola egokitu da unibertsitatea bat testuinguru honetara? Bikaina, esan behar dizut. Zergatik, noski gure unibertsitatea ez dago irla bat mundu honetan. Horregatik kutsatuta, pertsonak kutsatuta badaude, baina akademikoki hitz egiten ez daukagu fokorik geletan, eta presentzialtasuna bermatzen ari gara, bermatu dugu eta bermatzen ari gara, 100% presentzialtasuna, eta azterketak oso ondo joan dira, eta zentzu honetan berriro eskerrak eman behar diet ikasleei bere joeragatik, ez da? Eta aurrera begira ere jarri zarete, aurre proiektua aurkeztu berri duzue, 2021koa, baina uneko 5 pasatxo handiagoa izango dena, zuzen 460,3 milioi euroko aurrekontua da, aurkeztu duzuen hori. Zein inbertzio aurreikusten dira gehien bat? Barkatu, baina horri buruz utziko didazu ez hitz egitea momentu honetan. Aurrekontua momentu honetan dago prozesu batean enmiendak bidaltzeko eta oraindik da ziribor bat. Orduan aurrekontua espero dugu onartzea hurrengo gobernu kontseiluan. Eta gero, bai, martxoan amaitu eta gero azalduko dizuegu zehaztasun osoak. Itxaron beharko orduan jakiteko zintzuk izango diren inbertzio horiek, baina dagoeneko kurtsoaren erdia igaro da, hori xe bai, eta datorrenari begira ere jarri zarete, matrikulazio epea zabalduko da aurki ere. Datorren urterako eskaintza handituko du unibertsitateak? Datorren urterako bakarrik eskaintza zabaldu dugu, jartzen 2 gradu bikoitz berriak eskaintzean. Eta zentzu horretan gure gradu eskaintza oso nola esan, ez daude aldaketa asko, masterretan bai, baina graduetan ez. Eta, bueno, zentzu horretan eskaintza oso parekoa mantentzen da,
baina aztertzen ari gara 2 gradu berriak datorren urterako. Ez 2022-rako, baizik eta 2023-rako. Eta urte honen hasieratik hasi zarete lanean, harremanetan, harremanak egiten eta sendotzen, esaterako Inigo Urkullu lehendakariarekin eta baita ere Jokin Bildarratz, hezkuntza sailburuarekin bildu zinen urtarrilean. Zer eman zuen bilera horrek? Bilera zen, bilera bat oro har azaltzeko, gure unibertsitatea modu oso zabala azaltzeko. Noski lehendakariak oso ondo daki nola gauden gure unibertsitateak, baina pentsatzen dut oso egokia dela errektorearen ikuspegitik ezagutzea. Eta zentzu horretan berarekin eta bai ere Jokin Bildarratzekin hitz egin genuen denetari buruz gure unibertsitatean nola gaude momentu honetan eta zeintzuk diren gure helburuak etorkizunari begira. Besteak beste esan dugu hainbat eragileekin ere ari zaretela elkarlanean, ari zaretela batzen, harremanak ehuntzen eta lankidetzako hitzarmenak egiten. Zein garrantzia du honek, horrelako harremanak egiteak? Harremanak normalean oso lotuta daude transferentziarekin. Ezagutzaren transferentzia egiteko oso garrantzitsua da beste erakunde batekin hitzarmena sinatzea, erakunde publiko batekin edo enpresa batekin. Adibidez, hitzarmen batzuk egin genituen unibertsitate enpresa gelak sortzeko, eta transferentziarekin lotutako kontratuak formalizatzeko, eta baita ere erakunde publikoekin gure ezagutza gizarteari bidaltzeko eta aplikazio praktikoak egiteko. Beraz, ikasketa prozesu horretan ezinbestekoak dira harreman horiek, ez? Bai. Gero bestalde baita ere, ikerketaren alorrean, behin baino gehiagotan hemen izan zarenean elkarrizketan nabarmendu dugu, ez? Euskal Herriko Unibertsitateak ikerketaren alorrean duen gailentasun hori, duela gutxi, ikerketaren alor horretan bi ikertzaile gaztek Europako Batasuneko dirulaguntzarik garrantzitsuenak jaso dituzte, ezta? Zeren isla izan da? Gure egoeraren isla, ez da? Eta eredu hau oso potentea da, bi arrazoigatik esango nizuke. Alde batetik, beraiek emakumeak dira, eta horregatik eredu bezala, ereduak gisa, ereduak oso nabarmengarriak dira. Eta beste alde batetik, bere lorpenak oso lotuta daude zientziekin, beraiek dira ingenieritza kimikakoak, eta zientzia hauek mailan jartzeko eta bere gaitasunak markatzeko eta nola erabilgarriak direla, ez da? Bai, eta arestian hasieran aipatzen genuen emakumeak zientziaren esparru horretan duten garrantziaren isla ere, ez da? Hain zuzen, horretara heltzeko, ez? Horrelako diru laguntzak jaso ahal izateko, ikertzaileen lan baldintzak bermatzea eta zaintzea ezinbestekoa da. Askotan prekarietatea hitz egin da ikerkuntzaren mundu honetan. Bada, Euskal Herriko Unibertsitateak hobetu egingo ditu, aldi baterako ikertzaileen lan baldintza horiek, zein eratara egingo da? Sinatu duguna, akordio bat da,
eta hau akordio oso bihurtu da erreferentzia estatuan. Zergatik, bi arrazoigatik. Bat da, akordio honekin jarri dugu gutxieneko soldata. Eta hau akordio oso potentea da eta zerbait oso azpimagarria. Normalean, segun eta deialdia etortzen den, soldata horrela da eta desberdinak dira. Baina akordio honekin bermatzen ari gara gutxieneko soldata. Eta oso garrantzitsua da. Eta bigarren arrazoia da, akordio honekin nolabait ikertzaileen karrera profesionala markatzen ari gara eta bideratzen ari gara. Eta orain arte nolabait karrera profesionalak oso desberdinak ziren eta bueno, antolatzen ari gara ikertzaileen karrera profesionala. Eta noiztik aurrera, jarriko da indarrean akordio hau? Noiztik... Hemendik aurrera, badago indarrean, orain ikertzaileek badituzte neurri horiek bere gain. Bai, eta akordioa momentu honetan funtzionatzen ari da, eta baldintzak hobetu dira, ez da? Ikerkuntzaren alorrean soilik ez, Euskal Herriko Unibertsitatea ranking desberdinetan badu presentzia, eta Espainiar Estatuko bigarren unibertsitatea da, hain zuzen, spin-off delako enpresen sorreran. Zein da 2021 urteko enpresaren sorreraren zenbatekoa edo balantzea? Balantzea oso ona da, eta datu hau oso potente eta ikusgarria da, ez da? Baina datu hau ez da datu bakarra. Adibidez, spin-off enpresei dagokienez, zenbakia datu importantea da, eta pasaden urtean ziren 12 spin-off berriak, baina baita ere joera, goranzko joera azpimarratu behar dugu, eta oso ondo doa. Eta gero iraupena. Spin-off bat sortzea oso berri ona da, baina bere iraupena kontuan hartu behar dugu, ez da? Lehen aipatu ditugu, zientziaren alorrean dauden indarguneak Euskal Herriko Unibertsitatean, baina baita ere aipatu beharra dago gizarte eta komunikazio zientzien fakultateak 40 urte bete berri dituela, balantze positiboa izango duelakoan gaude, ez? Jakina baiet, balantze oso positiboa da, eta duela 40 urte egoera oso desberdina zen, ez da? Azpiegituei dagokienez, orain gure fakultatea bere azpiegiturak oso berriak dira, oso onak, eta egoera oso gero eta hobeto dago. Baina baita ere zer ikasten ari dira gure fakultatean, eta gauzak aldatzen ari dira asko, ez da? Eta bueno, nola lortu informazioa, eta nola bereizi
informazio ona eta txarraen artean, eta bar, orduan oso garrantzitsua da fakultateko ikasketak. Entengabeko evoluzio horretara amoldatzeko ezinbestekoa, ezta? Baita ere, euskararekin lotuta, azken aldian, azken asteotan, hainbat berri izan dira, Euskal Herri osoan, euskararen aurkakotzat jo daitezkeen gertakizunak, ez? Hala esan daiteke. Euskal Herriko Unibertsitateko euskara politika zein da? Gure euskara politika beti finkatuta dago akordio batean. Eta adostasuna oso zabala da. Eta momentu honetan martxan dago 3. euskararen plan gidaria. Adostuna oso handiarekin. Eta aurten prestatu behar dugu urrengo plan gidaria, eta plan hauetan agertzen dira nola kokatu eta nola antolatu profilak, eta emaitzak hor daude. Protokoloak dituzue Euskal Herriko Unibertsitatean, horietako bat ere indarkeria matxistari aurre egiteko protokoloa. Zertan datza, zein da balorazioa, autokritika egiteko tarterik edo badago ere? Protokolo nahiko berria da gure unibertsitatean, eta oro har unibertsitateen artean indarkeria matxistaren kontra protokolo egitea ez da gauza denbora askorekin, ez da? Orduan, balantze egiteko itxaron behar du, baina momentu honetan esan behar dut martxan dagoela, protokolo oso zerbait oso delikatua da, honekin biktimak babestu behar dugu eta lagundu behar dugu, eta hau egiteko modu oso adi batean, ez da? Baina gure balantze momentu honetan oso ona da. Eta aurrera begira, epe laburrean, zenolako aldaketak espero daitezke Euskal Herriko Unibertsitatean, adibidez, garraioarekin lotuta? Garraioarekin lotuta, garraioarekin beti nire garraioari dagokionez beti pentsatzen dugu Leioan, ez da? Leioaz. Eta egia da, hau da marmotako egun bezala. Baina, gutxienez, saiatzen ari gara bultzatzen konexio lotura metroko sarrerarekin edo irterarekin eta kampusekin. Orduan, saiatzen ari gara bultzatzen autobusea elektriko bat erakundeekin noski. Eta gero, bizitza pizten saiatzen ari gara ere Leioan. Baina, etorkizunari begira, bai gauza asko planeatzen, asmatzen ari gara, bizitza kulturala bultzatzeko, sendotzeko, eta espero dugu pandemia amaitu eta gero apur bat gehiago sustatzeko. Amaitzeko ere galdetu behar dizugu, zer iruditzen zaizun Euskadin, Euskal Autonomia Erkidegoan, unibertsitate pribatuen eskaintza handitzea, azkena EUNEIZ, Gasteizen egingo duten unibertsitate pribatu hori, zer iruditzen zaizu? Uste duzu oraindik ere gizartean badagoela arrotuta pentsamendu hori unibertsitate pribatuak ospe gehiago ematen dizuna? Guk ni errektore gisa eta aurreko errektore ere, gure iritzia errektoreak gisa oso argi eta garbi idatzita dago, ez da?
Eta niri tokatzen zait bakarrik esatea ikuspegi honetatik. Unibertsitateko errektore gisa noski kezkatzen nau goiko formakuntzak, ez da? Eta espero dut gure herrialdean batez besteko maila mantentzea eta zentzu honetatik unibertsitate berriak onartzeko hau kontuan hartu behar dugu, ez da? Eta gero, nola kudeatu finantzak eta unibertsitateen artean. Hau da gure kezka, noski. Eva Ferreira, Euskal Herriko Unibertsitateko errektorea, eskerrik asko beste behin gurean izateagatik. Eskerrik asko zuei. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara solasaldiarekin. Gaurkoan gurekin izango ditugu Nekane Gartzia eta Ramon Barela. Orain arte. Apur bat bai historia mendebaldarrean ze punturaino izkutatua izan diren ezen beste pertsona homosexual edo heterosexual edo transexualak, termino horiek ez dira extrapolableak orain dela 500 urteko errealitatetara, baina bai, kontatu diguten historia hain cis heterosexuala ez dela izan, cis heterosexuala izan. Eta gero ere bai, bende baltarrak ez den gizartetan ere bai, bestelako genero sistema egiturak daudela, bestelako arauak daudela, eta arau hortatik kanpo ere bestelako resistentzia eta identitatea daudela. Dudan jarri, hain normal eta naturala den hori ez dela horrela. Bizka sortu zen azken finean, askotan bai gure buruetan, gero beste txarla formal, informal, asamblea eta lokotan, maneatzen ditugun material, ideia, teoriak, bildu eta perspektiba apur bat divulgatiboarekin, lantzeko helburuarekin eta apur bat jasozer fisikoa edukitzeko. Beti jartzen da bia puntua arauatik kanpo dagoen horretan, bai? Kasu honetan, cis heterosexualak ez diren pertsona gorputz identitatea desiotan jartzen da, ezta? Eta apur bat eman nahi genion buelta horret, igual, hasi bagara pentsatzen norma jarri behar dugula lupain eta ezein beste normaren izkinetan geratzen den horretan. Uste dut, batzutan lupa hori bai azkenean erresistentziatik egiten dela, azkenean zeuk norma horren kanpo bizizarenean neko evidentea da nabarmena izaten da norma horren izate eta aragistatzea, bai. Eta, uste dut, bai, igual ez eta lupa jarri behar, baina bai pistak ematen digu zeinen normatik at dagoen horre. Azkenan gero eta kalean gehiago goen eta ikusgarritasun handiago esan reakzioare handiago izaten da normalean edo zein borrokan edo zein emantzipazio prozesuan eta hemen ere gure reakzionarioak ere baditugu. Eta batzutan ere fasismoa bete egon da hor eta diskurtso bai transfobo, homofobo, machistak, razistak beti egon dira gero gizarteari horren oinarrian egitura patriarkal kapitalista eta kolonial ditugulako. Orduan, egitura horiek duan jartzen direnean, azeratzen dira beti hor dauden monstru horiek. Eta zein den horiek borrokatzeko forma, saretzea, erresistentzia eta borroka. Eta apur bat ere, hemen saiatu baren memoria ariketak ere egiteari goen desgarria da, jakin borroka nondik etorri den, sepututa gaudenia gurtzeko eta etorkizuna marrasteko edo gutxienez bideak egiteko.
Ekingo diogu, eta horretarako gaurko solaskideak dira Nekane Gartzia, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Eta Ramon Barela, eguerdion. Eguerdion, bai. Atzoko egunari begira, jarriko gara lehenik eta behin, badakizue otsailaren 13 Euskal Herrian torturaren aurkako eguna dela, Jose Arregi gogoan, 41 urte torturapean hil zela. Eta hainbat eragilek egin zituzten agerraldiak horren harira, adibidez Egiari Zor Fundazioak eskatu zuen aitortza publikoa, torturen aitortza publikoa egin behar dutela instituzioek, eta gaur bertan izan dugu magazinean Pilar Garaialde, Egiari Zor Fundazioko kidea, eta horrela mintzatu da. Euskal Elkarte Autonomoak badu legedi bat 2016an edo osatzen hasi zirena, eta non behintzet, hainbeste urte eta gero, onartzen den tortura gertatu den zerbait izan dela. Hau da, tortura era sistematikoan eta estatu estrategia bati jarraitzen ziona eta impunitate oso egin dena, hori egia dela hori gertatu dela, zeren urte askotan ukazio bat izan da. Baina badaude beste bide batzuk oraindik urratzeko daudenak eta oso zaila direnak, zeren berzio ofiziala izan da ukazioa, ez da urte askotan. Eta beste bide judizial batzuk ikusteko beste zenbat batetiken zenbat arduradun dauden, zenbat erantzule dauden, hoiei justizia aurrera eramateko ez daude bidek oraindik. Hortze Pilar Garaialderen azalpen horiek, baita ere esaten zuen, ez da, 5.600 baino torturatu gehiago izan direla Euskal Herrian, baina horietatik soilik 35 aitortu direla ofizialki, beraz, datu nahiko esanguratsua, ez? Bai, eta inoikoa bihurtu da Espainiar estatuan, joan den astean esate baterako Iratxe Sorzabal epaitu zutela torturapean egindeko adierazpen batzuengatik, ez da? Azkenean ukatua izan da pertsona hauen egoera, eta ez dakite 5.000 kasu izan direla guztira, aitortuak hori zuek aipatutakoak, orduan zein nolako diferentzia dagoen, eta zein nolako ohitura izan den, gauzakera zikinean konpontzeko edo demokrasetik izateko bideak hartu dela askotan botere judizialak, ez da? Baita ere daukagu hori, Espainian dagoen barne ministroa, torturari loturiko hainbat Europako sententziekin, ez da? Orduan, normalizatuta izan da Euskal Herriko gatazkaren baitan torturak eta tratu txarrak presoi, bai. Bai, azkenean izugarria da oraindik horrela egotea, zuk esan duzu, ez da, Marlaska ministroa izatea eta bere historiala edo beti izan da begiratzen beste aldera torturaren arloko gauzei buruz, baina, ez da berria, zoritzarrez jende asko dago baztertuta botata gure errepidetan Gerra Zibilaren hildak, eta ezer gutxi espero daiteke Espainiako estatu honetatik, zoritzarrez. Adostasuna beraz gai honetan asko baitago egiteke oraindik, eta orain gaia azaldatuko dugu eta beste efemeride bati helduko diogu, izan ere aurreko ostiralean izan zen neska eta emakumearen munduko eguna zientzian, eta hain zuzen horrekin lotuta, horri tiraka, hitz egingo dugu, hausnartuko dugu solasaldi honetan emakumeen presentzia zientziaren alorrean, ez? Entzungo dugu ala ere lehenik eta behin Eba Ferreira, Euskal Herriko Unibertsitateko errektorea, aurrerago entzungo ditugu bere hitzak, eta hasiko gara. Zer uste duzu, zer gertatzen ari da, izan ere, ez dakite duela urte batzuen realitatea, oraingoa den berdina ote den, ala gauzak aldatzen ari diren ere? Nik uste azpiko arrazoiak berdinak direla, baina azpiko arrazoi horiek gidatuta aldaketak ematen direla gainazarean edo. Hori hobeta saltzeko, nik Twitterren ez dugu horatzen kasetari batek aurkeztu zuen, eta ez dakit beste erakunde bat erakutsi zuten grafika bat matematikako ikasleen sexuaren arabera zein izan zen bilakaera Espainiar estatuan, ez da? Erakusten zuten, 80. hamarkadatik hona, zenolako aldaketak egon ziren, eta ikusi daiteke oro har emakumeak zirela gradu hori gehien hautatzen zutenak, irakaskuntzarekiko zuen loturagatik. Baina gero, 2012an eman zen eraldaketa bat, sortu zirelako kontzeptu berriak, ez dakit, esate baterako, big data eta horrelakoak, eta sortu zelako kompetentzia oso handia lan merkatuan matematika ikasketak zituzten entzat. Orduan,
matematikak ikasketak pasa ziren irakaskuntzatik enpresa kompetitibo mundura, algoritmoen sorrerara, inteligentzia artifizialen sorrerara, eta grafiko horrek erakusten du ez dela berez gradu batzuk direla emakumezkontzat edo mutilezkontzat edo horrela ikusten ditugula, baizik eta horien etorkizunerako perspektibak edo azpian dauden arrazoi horiek aldatzen dutela, genero dinamika horiek aldatzen dutela zenolako gogoa duten emakumeek gradu bat aukeratzeko edo ez. Horrelako kompetentziak eta lan munduaren baitan eman daitezken kompetentziak ez dutela nahi, eta gizonezkoak bai izan gara oso maskulinizatuak, logikoa denez, eta erakarriak mundu horretara, orduan aldaketa hori eman dela 2012 urtetik. Orduan ikuste, ez dela bakarrik ikasgai egin beharreko hausnarketa baizik eta errotik ikusi beharreko gauza bat, generoaren ikuspegitik, izan ere generoak erabakitzen duelako hori. Eta generoak da, ikasgai, ez du definitzen matematikaren kasu horrekin, ez da? Baina irakaskuntzara begiratutako emakumeak ziren, horregatik aukeratzen zuten hori. Eta oin aldatu dela horrekiko eskakizuna, enpresa mundutik aldatu denez eskakizun hori, lan baldintza horiek, edo prestakuntza baldintza horiek, orduan aldatu da zenolako ikasle mota joaten diren matematika ikastera gure fakultateetara. Orduan horregatik esan nahi nuen, erroko azalpen batzuk daudela eta errotik ikertu beharko genukela zeintzuk diren arrazoiak zientzia eta emakumearen arteko distortzio hori aztertzeko, ezta? Batzutan ez. Beti izan ditugu rolak finkatuta ez, emakumeak zaintzarako, eta klaro, hau nola aldatu daiteke? Erreferenteak behar dira. Daude, baina isildutak, ez dira edabideetan, komunikabideetan, batzutan, gertatu da, tenisarekin. Rafa Nadalek ez dakiz zenbat, nola esaten da, Grand Slam dauka, eta da izugarrizko premi bat, baina ez da lehena izan. Lehena izan zen emakume bat. Eta hori, min asko egiten du arlo honetan. Ikusgarritasuna falta emakumeen liburuetan ere, testu liburuetan ere, argi ikusten da hori. Gaurtik ere. Azkenean, nik gogoratzen dut, klasean, emakume izugarria zen Marie Curie, baina Marie Curie eta zein, ez da, gehiagorik, badaude, emakume asko. Nik argazki nire buruan, ez da egite noiz atera zuten, baina ateratzen ziren, Marie Curie, Albert Einstein eta garai hartako Nobel saridunak eta zientzia munduan hainbestelako izan handiko ikerlariak, ez da. Eta ikusten zen bakarrik Marie Curien figura hori, eta bakarrik izan da, nik uste, ez da izango bakarra, baina emakume aitorpen handiena duen emakumea da, ez da, joan den mendekoa. Eta askotan ikusten dugu, ez da, ez dakit, EHUko biologa batek lortu da, ez dakit zer, izen abizinik gabe, ez da, emakumea dela. Emakumea den biologa batek lortu du ez dakit zer. Eta falta da askotan hori, edo, ez dakit, atletik klub taldea, ditzen da, atletiku, eta gero emakumeen atletik klubeko taldea, ez da, horrelakoak, ez da. Eta aitorpen hori falta da, eta egunerokotasun horretan dagoela, barrenatu gaztelaniaz dagoela, adibidez, generoaren erabilera hori, nun maskulinoa erabiltzen den, aitorpen hori beharrezkoa da, eta batzutan forsatua dirudi, edo ez dakit, agian indarrez jarritako, baina eske indarrez jarri beharreko zer da. Hainbeste mendetako indarkeri hori eta mesprentzu hori buelta hori emateko, ez da? Eta guztiz ados nekanek aipatutariko, ez da? Aitorpen hori beharrezkoa da eta referentzien behar hori nik uste beharra dela. Baina ez bakarrik referentziak eta nolabaiteko figurak izatea, baizik eta hezkuntzatik, eta ez emakumei zuzendu beharreko hezkuntza, baizik eta gizonezkoi zuzendu beharreko hezkuntzatik, nik uste horrelako konstruktoak desikasi beharko genituzkeela, eta errotik, lehen aipatu bezala, bestelako konstrukto batzuk eraiki, eta sortzea posiblea den enean, nik uste ez dara esango nire belaunaldiaren edo gure belaunaldiaren kontua, baizik eta luzarokoan izan duen mendeak daramatzagu osoan, ez da? Nik uste historia dokumentatu osoan, gutxienez, idatzizko historia osoan, holan izan dela, ez da? Orduan, mendeak beharko ditugu, nik uste,
espero dezagun goizago izan daiten, nik uste hori apurka-apurkako eta eskuntzetik eta errotik sortu beharko genituzkeen aldaketa izan behar direla. Zuek azaldu bezala erreferenteak bilatu eta auspotu eta ikusarazi behar direla eta emakumeak zientzian bultzatu behar direla. Horixe esan du gaur Eba Ferreirak EHUko errektoreak hemen Hamaika Telebistan. Entzun dezagun. Gure argazkia gero eta hobe da, hori horrela egia esan behar du. Baina egia da agertzen dela hartasi efektu bat, ez da? Eta nola deskribitzen dugu efektu hau? Hasieran ikerketarekin lotuta eta ikasketekin lotuta emakume gehiago agertzen dira. Ikerketa egiten, doktorego programetan sartuta eta gero doktoretza lortzen. Baina gero, momentu batean liderazgo egiteko eta proiektu bat lideratzeko edo talde bat lideratzeko ikerketa egiten, emakume gutxiago agertzen dira. Hortxe arrakaletako bat, doktoregoetan aipatu duena Eba Ferreirak, eta gero baita ere, lan mundura salto egiterakoan ere, arrakala horrekin jarraitzen dute emakumeek, izan ere, datuak ezaten dutenaren arabera behintzat Euskal Herriko Unibertsitatean matrikulatzen direnak gehienak zientziaren alorrean emakumeak dira, baina gizonezkoekin konparatuta handiagoa da kopuru hori, baina gero zuzendaritza postuetara heltzeko arrakala hortxe dago, ez? Kristalezko zabaia ditzen den hori. Hori da, azkenean emakumeen bideaz da berdina. Azkenean sartzen gara berriz rolekin, azkenean zu ikasten duzu zure ikasketak, gero zer egiten duzu agian txikitsuak nahi izan duzu, eta nor geratzen da etxean txikitsuekin? Emakumeak, ala gizonak. Nor azkenean da etxeko erreferentea edo kentzen, azkenean zuk daukasun ez dakit, egoera batzutan emakumeak batzutan ezia gehienetan etxean geratzen dira beren hori txikitsuei zaintzen berriro eta gizonak lanera, ze behintzat bere lana importanteagoa da, diru azkenean haiek gehiago ordaintzen dute, eta azkenean rolak eta lan baldintzak. Genero rolak berriro ere, honen guztiaren atzean. Eta baita ere badago esparru honetan beste gai bat nahiko azpimarragarria eta horixe da salatu izan dela baita ere zientziaren alorra, zientzia, oroar, ikuspegi androzentriko batetik egina dela, ez? Gizonezkoen ikuspuntu horretatik eta noski horrek ondorioak dakartzela emakumeengan, ez? Beraz, zen nolako garrantzia duen esparru honetan emakumeak ere egotea, emakumeen beharrei erantzuteko. Nire esparrutik azalduta gutxienez, nik nazioarteko harremanak ikasten nabil, eta joan den urtean izan duen ikasabait, nazioarteko harremanak mundutik ikusita. Ez zen bakarrik emakumeen garrantziaz, baizik eta nazioarteko harremanak dira zientzia bat, nun gehienetan Europatik edo Estatu Batuetatik datorren formakuntza guztia. Eta askotan dago oso oinarrituta Europak izan duen historian, gatazkeden arteko historian, boterearen eta barren historian, eta askotan ahazten dugu beste herrialde batzutan izan diren bizipenak edo filosofiak edo kulturak edo ez dakit bizitzeko erak. Eta horrek erakusten dizu, ez da emakumezkoengan bakarrik, jartzen da baita ere feminismoaren garrantzia nazioarteko harrematan, ulertzeko zenolako harremanak izan daitezkeen herrialden artean, baina ulertu daiteke baita ere, perspektiba, pertsona arrazializatuen perspektiba, edo bestelako kultura eta herrialden perspektiba, eta nola hauek ez sartzea, pertsona minorizatuen ikuspuntu hauek ez sartzea, nola ukatzen duen zientziaren benetazko balioa.
azken finean, emakumearen kasua biztanleen erdiaz ari gara, ezta? Nazioarteko harremanetan izango litzateke, bakarrik Europaren ikuspuntu hori sartzea, izango litzateke mundu ia guztia ukatzea Europa izan ezik, eta Estatu Batuak izan ezik, baina ezkitea besterako alor guztietan, osasunean, zientzia sozialetan eta guztietan, emakumeen baldintzak ez barneratzea, Dakar hori haien ikuspunta eta haien beharrizanak eta haien bere bizitpenak eta haiek beharrezkoa duten edo ekarri dezaketen gehigarri hori ahaztea. Eta askotan hori, zientzia erdimut, omotz usten du, erdizka usten du. Hemen utziko dugu gai hau, eta zaintzarekin, emakumeekin, lotura zuzena duen beste gai bati helduko diogu, izan ere gaurkoan, astelena lanuzteak dituzte, Gipuzkoako adinekoen erresidentzietako langileek, aurreko astean Bizkaian gertatu bezala, eta esan bezala lan baldintza hobeak eskatzen ari dira, eta baita ere zaintza eredua birpentsatzea salatzen eta eskatzen ari dira. Esan bezala nekane, sektore guztiz feminizatua, ez da kasualitatea, ez? Horrelako lan baldintzak izatea. Ez da kasualitatea, berriro rolekin gauz, eta nik uste dute lehenengoz baldintzak hobetzeko, nik pentsatzen dut, lehenik eta ben kontzeptu bera aldatu beharko genukela. Zer esan nahi dut honekin? Azkenean ikusi izan ditugu nola bizitxaropena gero eta handiagoa dela, ezta? Eta ezin ditugu izan erresidentzia ospital bat bezala izatea, ez. Erresidentziak lehen agian ziren, gure jendea, hor geratzeko, bizpairu hilabete geratzen dira, eta etxean ezin dugu berarekin egon, baina ez, gaur egun jende asko dago, residentzian, jende gaztea, azkenean gaur egungo urteak ez dira lehen bezala bizitza izan, eta, klaro, nik uste eredua gizarte kasuistikarekin aldatu beharko dutela. Ze behintzan residentziak ez dira ospitalak eta ez da hiltzeko. Zenolako aldaketak egingo zenituzke zuk adibidez, Ramon? Batetik nik berpalorizatuko nuke ekonomikoki zenolako balorea daukan zaintzak. Askotan zaintzaren ikuspuntu hori, rolak agintzen duen hori, ez da bakarrik adinen egoitzetan ematen dena, baizik eta etxean eman daitekeena, eta nekanek aipatzen zuen aurrekoan, ez da? Aurreko hori, tartetzoan. Ez dalako bakarrik adinen egoitzetan ematen diren, ordaindupekoak diren erlazioan, nahiz eta soldata arrakala hori nabaritzen, eta daukan balorazioa benetaskoarekin nahiko alde handia duen, baina baita ere, etxaren baitan, zein olako pertsonek, emakumeek, hartzen duten ardura hori etxeen baitan. Nork hartzen duen ardura, bai umeen, zen edonorren, edo zein pertsonen zaintzaren ardura, emakumeek hartzen dutela. Eta orduan, nik uste beharrezkoa izan barko litzatekeela, zaintzen berbalorizazio hori edo zenbatze ekonomiko hori baita ere. Hori izango litzateke askotan mundu honetan, kapitalismoaren baita honetan, askotan hori dirudi dela garrantzitsua, ez da monetizazioa, zaintzen monetizazioa. Eta ez da bakarrik nik uste kapitalismoaren baitan edo egin daiteken proposamen bat, baizik eta desaskundearen baitan, askotan azaltzen da baita ere, desaskunde horretan, bestelako gauza batzuek pisua galdu barko luketela, eta beste batzuek barne produktu gorninaren baitan pisu handiago hartu barko luketela. Ezate baterako hezkuntza edo zaintzak. Askotan, egiten den hainbesteko lan hori izkutuan ematen delako, zaitzearen baitan ematen delako. Orduan, nik uste oinarrizko eta lehen da biziko pasoa hori izan barko litzatekela barkatu. Bigarrena, nik uste nekanek aipatu dela baita ere, ereduaren aldaketa bat izan beharko litzateke. Erietxatatik edo ospitaletatik aldatzea nolabaiteko bigarren etxe batera. Nun kooperazioa edo elkarlana existitzen den bai agureen artean eta bai erizainen eta medikuen eta aguren artean, nun elkar bizitzerako tokiak sustatzen diren bakardade hori ekiditeko eta bigarren etxe baten antzera hartzen diren horrelako tokiak. Nik uste ez direla bi gako bakarrik izango, baina nik uste horiek biek konponbiderako urratsonak emango lituzketela markatu. Azkenean sozialki aldaketa sakon bat egin behar dugu, ze behintzat guk ikusten dugunean batzutan zaharrak kalean, ez dugu ikusten, ez dira existitzen ia.
Eta, bueno, bankuetxean, ja, zer esan. Eta, klaro, azkenean, bizitzan, ez duk esan duzun bezala, azkenean, elkar bizitza bat egiten dute, erresidentzietako langileekin, eta familia txiki bat da, eta, batzutan juten zara, erresidentzia batera, eta, venga, paziente bat, beste, ez, hori ez da zaintza ona, langilentzako, eta, gure zaharrentzako, azkenean, nik esan dut bezala, ez dira ospitalak. Bizitza berri bat ez dute eukiko, baina bizitza ona bai. Eta ez dira hor egongo, bihar hilko bazara hor geratu eta ez esan ezer, ez. Nekanek aipatu du, ez erroan dagoen beste erronka bat, adinkeriari aurre egitea, ez? Gizarteak oso errotuta duen hori, batez ere adinekoen pertsonen ganaen. Hori bazterrean egotearena edo eskutuan egotearena edo kontuan ezartzea beraiek diotena, ez? Bankuen adibiderekin nik uste ezin hobea dela. Bankuek hartu zuten erabakia 2008ko finantza krisiaren ondorioz kostuak murriztearena eta digitalizazioa erreminta ederra izan zen horretarako, baina bide horretan nik ez dakit adinkeria izango litzatekeen edo askotan ahazten dugula. Adinkeria guztia daukagu norbait. Aitita guztiak gara ama eta aitaren seme alabak, orduan izan barko dugu gure belaunaldien ez dakit, gure zuaitz genealogikoan norbait gainetik, orduan badaukagu lotura afektibo hori. Orduan, adinkeria ez dakit izango den edo, baina askotan ahazten ditugu, hori bai, hori seguru. Eta ahaztu ditugu, nik uste, nik objektiboki ikusiko banu bankuen adibide hori, digitalizazioa nire ondo datorkit. Ni ez naiz bankura joaten ezertarako. Ni bankuetan, nik digitalki kontrolatzen ditugu, hau ondo konpontzen naiz horrelakoetan, ez da? Baina nire ikuspuntua ez da baliozkoa. Gizartaren zati oso handi baterako, ez da, eta askotan ahazten ditugu. Nik ez nuke esango adinkeria den, baina bai askotan ahazten ditugula bidean. Eta zaintza eredua hori da, nik uste horren adierazgarririk nagusiena. Izan ere guk ez dugulako nahi hori guretzako. Guk ez dugu nahi bakardade hori heltzen garenean 80 urtetara, 70 urtetara, ez dugu hori guretzako nahi. Baina hori ematen diegu. Askotan ez garelako kapasak haien tokian jartzeko. Eta nik uste, benetan zein ez diot, nik uste jendeak ez duela adinkeri hori nahiko lukeelako hori eman, baina ahazten ditugu eta kostatzen zaigu gizaki hori orokorrean besteen tokian jartzea. Epatu duzu ez, mai honetan gaudenak etorkizuneko gauza bat bezala ikusten dugula, gai hau ez da, baina adineko pertsonek ere izango dute zer esan, ez? Eta batzutan zai entzungo genitu, agian zaintzaren eredua eta zaharretzen eredua bestelako bat izango litzateke. Azkenean empatia asko falta zaigu munduan, eta haiek badakite gauza asko bizitzaz, azkenean bizi izan dute urte asko, eta tratatzen dugu hori, nik esaten duen bezala, parkin bezala, geratu hor, ez esan ezer, ordaindu gauzak eta kitxo, eta ez, ez dira gazteak, baina bere bizi izan duten gauzetaz, gauza asko ikasi aldu gaietaz, eta ez dugu aprobetsatzen. Eta horren oinarrian ere, ez dugula aipatu, lan baldintzak bermatzea ezinbestekoa dela, ez? Lan baldintza onak izanik, zaintza ere ona izango dela. Gaurko solasaldiaren lerro nagusi izan da, ez da? Zenolako berbalorizazio izan behar duten rol horiek, zenolako balioa izan behar duten, bai ekonomikoki zein sozialki horrelako lanek. Izan ere, soldak arrakaren ikuste erakusgarri handiena zaintzaren eredua izango litzatekeela, zaintza askotan ez dagoelako ordainduta ez da ere, lehen aipatu bezala, ez da? Askotan familiaren baitan ematen diren harremanak direlako, baina ematen direnean ordainpean edo ekonomikoki baita ere askotan, ez daukatelako beharrezkoa duten edo merezit duten ordainsaria. Baina ez da soldataren gauza bakarrik, esan ere gaur egun gertatzen diren hainbat gertaera, ez? Badira langile gutxi dagoelako, adibidez, ez? Beti hitz egiten dugu soldatei buruz, baina ez dugu hitz egiten egoerari buruz. Zenbat pertsona falta dira erresidentzian, bakarrik ez dute medikua behar dute, erizainak, fisioterapeutak, jende asko behar dute.
Ez da bakarrik ipurdi bat garbitzea, ez. Aktibatu beharko dugu gure zaharrei, hori, errepikatzen naiz, baina ez dira ospitalak, eta zuk joaten baldin bazara residentzia batera, ia guztiak ospitalak bezala daukate. Ez dago zerbaitzerik? Azkenean ni ados, aipatu darko, birbarorizazio izan barko litzateke gure helburu nagusiena, bigarrenik baliabide gehiago jarri barko genituzkela eta errotik dauzkagun ereduak aldatu barko genituzkela. Hemen utziko dugu orduan gaurko solasaldia, Ramon Barela eta Nekane Gartzia, mila esker gurekin izateagatik, eta jarraian eguneko albiste nagusiak Aiara de Urreta lankidaren eskutik. Ondo izan? Haupa, zetaro bat alkano gara, burlatatik, ez du trukoa bideoklipa aurkezten. Bizi musika saiorako. Haupai, pum pum!